Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri oso espaldiko partez Total War Troya saga honetara, edo Troya, Troya Total War joko honetara eta gaurkoan basetio bat ikatzen nator. Joko hau egia esan da ia ez dut jokatzen, edo esango nuke ez dudala jokatzen egia esateko. Azken finean uste dut Total War saga hau da atera dutela oso goiz jokatuko genuen pertsona hauek dugun pertsonek jokatzeko era. Esan nahi dut, egin alzutela apur bat denbora gehiagorekin atera, erabiltzen Three Kingdomsen unitateak eta gero ere erabili Total War Warhammer biko unitateen funtzio antzekoa. Setio batean hartu beharreko nola esango nuke hartu beharreko prebentzioa hemen ikusten duzuen moduan iria erasotzeko 3 puntu ezberdin daude, suposatzen dut dorre hauek tiro egiten dutela, beraz, hemen ikusten duzuen moduan trianguloa da, dorreak nora tiro egiten dute, derrezataz aparte hauek, beraz, hemendik erasotzea oso arriskutsua izan daiteke, hori ere kontuan hartu behar da zenbat dorre dauden eta hemendik erasotu alduzu modu eraginkor batean. Hemen badirudi gauza, hemendik ez. Orduan, erasotu beharko genuke agian hemendik ate bat agir dagolako eta bi dorre. Eta horretaz aparte hau aldapan bera doalako, beraz, hemendik lehen da bizi, armada setio dorre bat. Hemen setio dorre bat. Difference breeds strength. Enemies beware. Itxaron. A match for any man. Setio dorrea puntu ezberdinetatik. A ver. Ruthless aggression. Ruthless aggression. Axes. Ruthless aggression. Horretaz aparte, saldunak Cavalry. oraingoz izkutatuta atea lurrera jausten denean edo behin hori gure ganatzen dugunean zonalde hau gure ganatzen dugunean hori erabilia izateko. Sharpshooters. Arkulariak hor kaso honetan vencedora izeneko edoia hor eta Battle home. unitate horiek hor. Ez dakit zer moduko setio aterako zego kasu honetan. Saiatu gara betiko lez ahalik eta hobekienen jokatzen. Eta lortu behar dugun puntu izango ditzate kasu honetan hori. Baina, ezer moduz moldatzen garen Battle home. Axes. horra We live. We fight. Shatter the foe.
dakit arteano ondo hori diskutatuta, zeak egiten, ez dituzte balduko ditu unitate horiek. Amazon's rising! Unquestionably! Txara. Zergaitik atzen dut. Hori gortzen digute bizitzez felizion. Horro horiek itotzea. Tus guerreros han detectado enemigos ocultos. Eraso dorreau gehiago. Hirurikako askotzakar. Victory awaits! So Horrak horri. we will drive them out! Bring that dead! Están atacando a tu heroína. Sisters! Attack! Hilariak bizitzez gauza. Disengage! Has capturado la torre enemiga. Go no further! Kameraren asuntoaren aizko. Spears! Axes! Sisters! Attack! Standing by! Move! Make sure! Tus guerreros empiezan a titubear. Bones strong! Moving up! Pull out! As you say. Eso da izan, Disengage! Kaka, karran daukau. All right. Han hecho huir a tus guerreros. Spears! Crush them! Slaughter them! El enemigo ha capturado la torre. Cavalry! Slaughter them! Baina izan dago todo azuen. Zene dut, gaur. Tus guerreros atacan las puertas. You'll soon know Amazon might. We're leaving while we can. Go on them! Bring slaughter! Your ending will be spectacular. Bows! We move! Retreat! Never mastered!
to view your own innards. Retreat! You will be cut down. Borroka. Pull out! Know my wrath! You don't look like a challenge. I thought we were here to fight, not prattle. Battle hounds! Pull out! Slaughter Tus them! guerreros se están reagrupando. Disengage! Spears! Forward march! Retreat! I won't falter! Regroup! We're leaving what we can! Vale, vamos a echar. Corajes, tus guerreros se están reagrupando. No nada. Gure eroien erantza joan. Disengage! Vale. Galdu egin du, baina hori ez da ez itzultzen. Cavalry advancing! Ez dakit ez da nola. Estás a punto de capturar las puertas. Agian atea. Forward as one! Pull out! Hau oso ondo. Reference breeds strength! Bows at the ready! The cowards are disengage! Cuidado, estás perdiendo terreno. Ez había maitutago. Ese tío, bueno, galdu egin dugu. Meintzat bide izango duzu, horretatik. Hoi jarretzen dut, batzen dut dela, eta horrekin ja bataia oso garritza dugu. Has perdido una unidad. Lagunok hau izan da dena. Esan dizuet, joko hau ez dut asko erabiltzen. Ez dut asko jokatzen, izan ez Total War Warhammer birekin. Ba, ez dakit kaina gehiago ematen diot, egia da fakzio batzuekin beste batzuekin baino gehiago. No, a veces esan edo. Bueno, ez dugu galdu asko gatik. Bestela jarriko zuen hemen derrota decisiva, baina, bueno, espero du gustoko esan zeizuela. Eta urrengoan gehiago... Agur.